frustrazioak, gaixotasunak, droga, ambizioa izango ditugu gaur hizpide Grupeton Breaking Badeko analisi hontan. Grupeto, astera doa! Bueno, hemen gaituzue berriz ere Grupeton, gaurkoan beste serie baten azterketa edo laurpena dakarkizuegu kanalera, bere garaian Patriaren analisi txiki bat egin genuen, zer gustatu zitzaigun, zer ez, eta gaurkoan Breaking Bad dakarkigu. Breaking Bad Patriaren aldean serie luzeagoa da, serie amerikarra, eta egia esan kosta zait bukatzea, ze seriak agian asko hasten ditu, baina gero jarraitzeko konstantzia hori falta izaten zait askotan, baina Breaking Badek merezi izan du, erresumen edo laurpen modura guztiz serie edo telesail erakargarri eta interesgarria ikusteko, eta beraz analisiarekin joko dugu zuzenean. Breaking Bad pixka bat azaltze aldera, unibertsitateko irakasle arrunt baten historia bada azkenean. Unibertsitateko irakasle honek, Walter Whitek, familia bat du, seme alaba pare bat, semea gaixotasun kroniko batekin nahiko mobilitate murriztua duen semea, eta gero aur jaio berri bat, serian zehar izaten duen aur bat, eta emazte bat, esango nuke familia amerikar arrunt bat, eta bera, irakasleko, unibertsitateko irakasle normal bat. Eta dena okertzen hasten zaio, osasun erregistro edo azterketa batean kantzerra detektatzen diote, minbizia, eta orduan hasten dira komeriak, pentsatzen du bere familiari etorkizun beltza datorkiola eta zerbait egin behar duela, eta bera unibertsitateko irakasle izanik eta kimikan aditua izanik, zer okurrituko eta droga fabrikatzen hastea. Eta, pixka bat historia gizon honen inguruan dijoa, nola hasten den, droga fabrikatzen, honek ekartzen dizkion lagunak eta ezagunak, hauen artean Jesse Pinkman, gazte drogadikto bat esango genuke ez, Walter White honen sozio bezala bihurtzen da telesailaren hasieratik, eta egia esan behar bada, bien artean ikaragarrizko habilidadea lortzen dute, eta sortzen dute produktu bat, gainerakoek lortu ezin dutena, eta ondorioz, honek dakarkien arrakasta arlo ekonomikoan behintzat. Honen ondorioz, Walter White eta bere familiaren bizitza erabat aldatzen da, kanbio radikal bat jasaten du bere bizitzak, eta nik uste lehenik azpimarratzeko puntua Breaking Bad telesailan horixe dela, ez? Pertsonaiaren nolabaiteko bilakaera hori ez. Hasieran ematen du gizon arrunt bat, puntu bateraino frustratua bizitzarekin, bere garaian aukerak eta ilusioak bazituen ere, azkenean unibertsitateko irakasle izaten pasa baitu bizitza guztia, eta inolako lorpenik lortu ez balu bezala, edo bizitzan derrotatuta, edo nolabait esateko triste bizi den gizon baten perfila da, eta hortik nola ematen den transformazio hori ez, pixkanaka hasten da drogaren negozio hontan, pixka bat bere burua garrantzitsu sentiarazten dio horrek, eta pixkat nola azaleratzen diren gizon honen gozea edo grina aspaldian lo zeuden sentsazio eta sentimentu horiek, eta nola pasatzen den ardi izatetik 8 izatera ez. Hasieran gizon eskas edo ahul bat eman dezake Walter White protagonistak, eta gero berriz zenolako personajea bihurtzen den eta zenolako indarra hartzen duen ez. Beste pertsonaiak aipatzen hasi naiz, Jesse bere sozio izaten dena serie edo telesail guztian zehar, gazte hau, esan bezala erabat drogadiktoa
bizitzan zehar oso desorekatuta dagoen tipo bat, baina bueno, Heisenberg edo Walter Whiteekin topatzen den gazte bada, eta honek ere, arrakastaren parte bat lortzen du, ekonomikoki behintzat, eta historiaren parte handi bada. Honek ere bere papera ikaragarri ondo betetzen du, eta bi aktore hauen artean, nik uste Breaking Badeko pisu handiena beraiek daramatela, eta alde hortatik seriaren arrakasta, ez? Serie arrakastatxu guztien oinarri azkenean, nik ikusi ditudanetan behintzat, pertsonaje printzipalaren edo printzipalen indarra izaten baita. Gero, personaje edo pertsonaia sekundariotan sartu ezkero, esan dakoa ez, familia normal bat, emaztea bere gora berakin, baina emazte normal bat du Walter Whiteek, eta esan dakoa, semea hori, naiz eta ezintasun batzuk izan, hori, familia normala. Normala ez dena da, justu Walter Whiteek erabakitzen duela mundu hontan sartzea, eta bere emaztearen aizparen senarra, hori, FBI edo horrelako talde bateko polizia dela, ez? Eta justu bere inguruan droga asuntotan eta oso sartuta dagoen agente bat, eta oso gertutik biziko duena Walter White eta honek sortutako produktuari buruzko gora berak eta historiak, ez? Gero, behin negozioan sartuta eta ja gauza martxan dagoela, beste pertsonaje pare bat ere azaltzen dira serian, oso garrantzitsuak, esango genuke, ia printzipalak bezala konsideratuko genituzke. Alde batetik Gustavo Fring, edo Gus deitzen diote serian zehar, izango genuke nolabait Walter eta Jessik egindako produktua banatzea arduratzen den kapoa esango genuke, ez? Itxura batean ikaragarri gizon formala, zintzoa, inolako pegarioeko gizona, eta bihotzoneko ere esan genezake, baina gero ikusten da serian zehar, benetan ze nolako gizona den, atzetik ze bizitza dakarren eta nondik datorren, eta benetan honek ere historia latza baduela, eta personaje guztiz garrantzitsua serien zehar, eta nik uste honek ere puntua ematen diola Breaking Bad telesailari. Eta honekin lotuta, badakizue, arrakasta ekonomikoarekin lotuta, drogarekin lotutako arrakasta ekonomikoak behintzat arazo bat izaten duela, ez? Dirua nola zuritu edo diru hori non sartu edo nola erabili, ez? Eta hor sartzen da jokuan, Saul abokatua, Better Call Saul, da bere lema, telesailean zehar askotan agertzen den pertsonaia eta lema. Eta hau ere oso personaje garrantzitsua, Walter White eta Jesse Pinkmanen gora bera eta artimaina guztiak azkenean honek egin behar izaten ditu, diru asunto guztiak berak zuritu eta nolabait soluzioa eman arazo honi, eta hau ere oso personaje berezia, karakteristikoa, honek ere kriston puntazo ematen dio telesailari, eta nolabait tipo hori, tipiko Amerikarra esango genuke, ez, hori produktu saltzaile petoa, baina gero, historian zehar ikusten da, tipoa ere nahiko beldurtia dela, eta badituela bere gora berak, personaje benetan bitxia, eta hau ere pixu handikoa esan bezala telesailean zehar. Eta telesailaren kalitateaz gainera azpimarratzeko gauzan ikuste hemen, lehen pixka bat aipatu dut, ez? Walter Whiteen nolabaiteko bilakaera izaten da, ez? Hasiera batean esan genezake diagnostikatze dioten minbizi horren ondorioz nolabait familiaren etorkizuna aseguratze aldera drogaren negozio hortan sartzen dela dirua lortzeko, baina gero historia aurrera doan enean eta telesaia ere bai, ikusten da benetan zein diren bere arrazoiak, ez? Hor zati batzutan ikusten da Walter White bere garaian enpresa oso arrakastatsu baten ateetan geratu zela, bere garaian alde egitea erabakizuelako, eta ikusten da, ez, gaur egun enpresa hori ikaragarrizko balio duen enpresa dela eta multimilionarioak direla bere jabeak,
eta ikusten da hori Walterrek baduela barruan hori, aukera hori aprobetxatu ez izanaren arra, eta nola bere aukera bilatzen saiatzen den beste bide ilegal hauetatik, eta benetan bere arrazoiak zein diren, ez da konformatzen, ikaragarrizko gosea, ikaragarrizko ambizioa du, eta azkenean ambizio horrek berak ere gizakia nora eraman dezaken, ambizioa puntu bateraino beharroa da, ona ere izan daiteke bultzatzeko eta bizitzan aurrera egin ahal izateko, baina kasu honetan behintzat ikusten da, kontrako efektua ere izan dezakela, gehiegizko ambizio horrek, eta nola bizitza edo familia oso bat estropeatzeko edo goiti bera erortzeko nola balio dezaken, oso serie kuriosoa eta pixka bat errealitate hori argi eta garbi bistaratzen dizuna, ez? Eta azkenean, ez dizuet esango nola bukatzen den seria, batzuei egia esan, bukaerak ez hotz ez bero utzi zieten, niri egia esan bukaera ere gustatu izan zait, seria askok izaten dute ohitura goian bukatzeko edo bestela oso behan, eta Breaking Badek beste bukaera mota bat du, ez dizuet hemen spoilerrek egingo noski, nahi pertsonalki behintzat gustatu izan zait, egia bada ere, bigarren da hirugarren denboraldia behar bada direla horrela gehien destakatzen duten denboraldiak, baina azkenean naizta serie luzea izan eta esan bezala pixka bat kostatu bukatzea, oso serie interesgarria iruditu zait, bukaerara arte gozatu duana, eta azkenean bukatzeak pena ere eman dit, ze historia polita zen, eta bukaera, spoilerrik egin gabe, triste xamarra konsideratu daiteke, baina, hola bukatzen da, eta penarekin, baina, 5 denboraldiren ostean, Breaking Bad serie borobila konsideratuko genuke. Hau esan da, geroz Breaking Bad telesaio honen arrakasta ikusita, honen prekuela bat atera zuten, lehen esan bezala Better Call Saul, abokatu honen bizitzan girotuta izango dela pentsatzen dut. Ez dut ikusteko aukerarik izan eta ez dut pentsatzen hau ikusten jarriko naizenik, baina seria ikaragarri gustatu ezkero, hau ere ikusteko aukera polita da, ze bertan Saul eta Gus bera ere ateratzen direla uste dut, eta beraz oso zaleak bihurtzen diren hoientzako prekuela polita. Eta hau esan da, hementxe geratuko zen Breaking Baden analisi labur hau, laburtze aldera edo bukatze aldera, hasieran esan bezala, oso seria interesgarria, asko gustatu zaidana, tematika aldetik arraro xamarra behar bada, ez oso konbentzionala, baina oso personaje ikaragarria dituena, bizitza propio handia duten personajeak, bai printzipalak eta bai sekundarioak, seguruenik hemen aipatu utzi ditudan asko ere bai, eta alde hortatik guztiz gomendagarria, entzuleoi gomendatu nahi dizuet Breaking Bad, ze merezi duen telesaia izan da, oso luzea izan da ere, pena merezi duen horietakoa eta ikustera bultzatzen zaituzteana. Hau esan da, hementxe bukatu genuke bideoa, asteburuko zuzenekoen ondoren bideo laburra hau izango duzu astean zehar, eta asteburuan berriz ere egurra kolaboratzaileekin. Mikel itzultzen zaigun, edo bestela fitxakeretaren bat egingo dugu berriz ere, beraz zuen zai geratzen naiz. Asteburura arte.